Ja. Bazegoen behin, errege bat, kora bat zeukala. Eta, zegoen pentsatzen nola zuen bere alaba izatea erregina. Orduan hasi izan pentsatzen. Badakit. Utziko diot, nire korona 24 orduz. Lortzen badu ez galtzea, halko du izan erregina arduratsa delako. Eta ez dela, ez. Orduan, printzesak sartu zuen armairu batean, eta igiltza zeitxizun. Hurrengo egunean, koroa ez zegoen. Orduan, printzesa ondoan zegoen laku batera joan zen, eta hango ahateari galdetu zion. Atetxo, atetxo, zu badakizu non dago nire aitaren koroa? Eta esan zion, nik ez, baina nik ikusi dut osoa egan basotikan agian berak dauka. Orduan, ziren basora, baina otsa aurkitu zuten eta otsoak osoa jantzun. Eta, esan zion printzesak otsoari. Otso, mesedez ez jan osoa, agian berak daukala korona nire aitarena dela. Eta orduan, otsoak osoa bota egin zuen. Eta printzesa galdetu zion osoari. Uso, zu badakizu non dago nire aitaren koroa? Eta esan zion, nik ez, baina ikusi dut pirata batzuk saku batekin porturantz. Agian behaiek daukate. Orduan, ziren porturan, baina ikusi zuten itxasontzia joten zela. Eta nola, klaro, zeukan bela bat joten zen oso azkar, zatekan oso ize bortitza egiten zuen. Orduan, printzesa hartu zuen txalupatxo bat arraunekin, eta zizan arraunak eta arraunak. Baina, klaro, ezin zuen harrapatu. Orduan, galdetu zion usoari. Uso, zuk aldezu galditu itxasontzi hori? Eta esan zion, nik ez, baina nire laguna izarragian bai. Orduan usoa juntzen goraka, eta printzesa bitartean ez galtzeko itxasontzia piratena, juntzen arraunak eta arraunak. Eta usoa bere laguna izarrari galdetu zion. Izar, zuk aldezu gelditu itxasontzi hori? Eta esan zion, nik ez, baina nire laguna dei bai, agian bai. Goazen galdetzera, orduan juntziren eta galdetu zion izarrako deiari. Odei, galdezu bota ekaitz bat? Eta esan zion, bai noski. Eta orduan, botazut ekaitza eta itxasontziak bela galduzu. Eta printzesak juntzen arraunaka eta arraunaka, eta igozen itxasontzia. Eta piratek ikusi zuten, printzesa igozela eta botazien uretan. Orduan, printzesa begiratzen zuen lehenengo kamarotean, baina ez zegoen. Orduan, itxe egin zuen. Begiratu zuen beste kamarotean, baina ez da ere zegoen. Orduan, itxe egin zuen. Baina, klaro, ez zen gogoratu kapitainaren gelan sartzea. Eta orduan, gogoratu zen, eta han zegoen armairu erraldoi bat. Eta printzesak irekizun, eta tik, hor zegoen!